Arabako ikastolen elkartean Araba euskarazen aurkezpena egin dute. Araba euskarazeko 33. edizio ospatuko dugu Amurrion, eta Arresketa ikastolatik bi helburu nagusi finkatu ditugu jai horren inguruan. Alde batetik, gure hizkuntzarekin lotutakoa, azken ikerkete diotenez, naiz da ezagutza aurrera pauso nabariak izan dituen, erabilera mailan ez dirudi berdina gertatzen denik, eta guk egin nahi genuke gure aportazio xumea nolabait jendeari gonbitea luzatzeko gure hizkuntza erabileraren garrantzia. Eta hori adierazi nahi izan dugu bai gure leloarekin, nian kilikili euskaraz ibili, eta baita erabilitako logoarekin. Kilikili horiek adierazteko erabili ditugun tamaina eta forma desberdinetako asteriskoak hain zuzen ere. Euskarak suposatu behar du postasuna, bizitasuna dugan kilikili egin behar digu gure gorputzea. Eta bigarren helburua, ekonomiarekin lotutakoa, Arresketa ikastolan gaur egun 528 ikasle ditugu, eta naiz da eraikuntza nahiko berria izan, txikiak gelditu zaigu. Duela urte batzuk aurre hezkuntza kokatuta zegoen lekutik eraikuntza nagusira ekarri behar izan genuen, lurra egin zuelako negu batean eta sapaia goitik bera etorri zitzaigulako, presaka eta korrikak kurtsoaren erdian ekarri genituen ikastolara, eta gaur egun oraindik ere pairatzen ari gara garai hartan gertatutakoaren ondorioak, ezta. Alde batetik masifikazioa eta bigarrena antolakuntza arazoak. Hori dela eta dirua beharrezkoa dakagu irtenbide bat emateko egoerari. Eta irtenbidea bi eratakoa izan daiteke, guretzat aproposena litzatekena aurre hezkuntzako gelak ikastolako eraikuntza nagusitik beste leku batera eramatea, eta horretarako beste entitate batzuekin ezinbestekoa izango litzateke akordioa lortzea, bestea Amurriko udala. Eta bigarren aukera izango litzateke duela 7 urte egin genuen Araba euskaratzean aterpe bat egin genuen euria egiten zuenean ikasleak kalera atera izateko atsedenalditan, eta handik gora edifikagarria den eraikuntza denez, bigarren aukera izango litzateke gelak ateratzea datorren urteari begira. Horrekin arazoa konponduko genuke epe laburrera, baina epe luzerakoa ere ez. Tokia izango genuke behar ditugun gelak jokatzeko datorren urtean, baina masifikazioaren arazoari ez genioke benetako irtenbide bat emango. Zenbait ekimen prestatuko ditugu ondorengo hilabetetan, ekainaren 16 bitartean, eta gure gonbidapena edo gure eskaera luzatu nahi diegu, bai gure herrikidei eta bai gure ingurukoei, arabar guztiei eta euskal herritarrei, ekintza horietan ahal duten neurrian parte har dezaten guztion laguntza beharrezkoa.